eguna aurrera doa. Ezberdin hasiko dugu astea, bai? Iker Lauroa baitugu gure artean. Nafarroako gobernuak egin duen programa bat izan da, eta honen helburua ikasleei euskal musika hurbiltzea izan da. Gure kasuan aukera paregabea izan da, beraientzat ikus dezaten nolakoa den errealitatea musikaren munduan, nola baita bere sorkuntza prozesua ikusteko eta bere beste lanak ikasteko ere. Atzo zu galzu eta bihar ere. Musika gehiengo musika behintzat 6 akorde erabiltzen dira. Eta 6 akorde horien inguruan sortzen dira abesti guztiak. Imaginatu zuek pentsatu bakarrik zenbat alde ezagutze dituzuen, sartu Spotifyra, sartu YouTubera, eta ikusi zenbat musika dagoen munduan. Normala da azkenean abestien artean antzekotasuna egotea, eta antza egotea. Zeren, badaude akorde esanguratsu batzuk, adibidez, holako, behitu, 4 akorde hauekin. Hauekin milioika abesti egongo dira. Ulertezinak zela. Abestiak egiterak orduan, bi alde daude, ez? Alde musikala eta alde literarioa esan dezagun. Letrak egin behar dira, letrak idatzi behar dira. Eta nire kasuan adibidez, ni musika egitetik nentorren, baina gero zerbait idazteko banitzen oso trebea. Eta zaila da, ez da erresa abesti baten laburbiltzea, kontatu nahi duzun mezu hori, ez? Eta eman, lehenengo pentsatu behar duzu zer mezu bidali nahi duzun abesti batean, eta gero hori dena lotu behar duzu koherentzia izateko zuk osatu bezon melodiaren gainean. Bi modu daude, letra bat idatzi eta letra horri saiatu melodia bat jartzen, edo alderantziz. Melodia bat egin eta gero melodia horri saiatu letra bat jartzen. Azken dantza bat, egitura aldetik nahiko finkoak izaten dira bestiak. Daude egitura estandarrak eta gero egitura estandar horretik ateratzen diren kantuak. Normalean abesti batek beti izaten du intro bat, hasten da, parte musikal bat, gero estrofa bat o bi estrofa izaten dira, gero estribillo bat, gero solo bat o dena delako ezin daiteke, beste estrofa bat, beste estribillo bat. Egiturak egiteko 1000 egitura desberdin daude. Hori ere, ondo dago fijatzea aurretik jendeak zer egin duen alde hortatik. Ze egitura erabili dituen, zergatik erabiltzen dituen. Nik uste musikan gertatzen dena danean bezala. Pelikula on bat egin nahi duenak, pelikula asko ikusi behar ditu. Ikerren hitzaldia horren hurbila izateak ere asko lagundu du ikasleen arreta pizteko. Hunkigarria izan da batzutan ere, bere esperientzia pertsonaren inguruan hitz egiten duenean, eta dudarik gabe jarraituko genuke programa honetan, hurrengo urteetan jarraituko balu.